Maltza hartza gozez esnatu zen. Bere harridurarako gozaltzeko zerbaiten bila joan zenean, ez zeukan ezer. Janari bila ibili zen. Ibaiaren inguruan lore zuri batzuk aurkitu zituen, eta fruitu gorri bat ikusi zuen zintzilik. Masustak ziren, baina maltzari ez zitzaizkion masustak gustatzen. Egunon, Maltza, aurpegi txarra duzu, zer gertatzen zaizu? Galdetu zion Trintxa Urtxintxak. Egun txar, Trintxa, ez daukate zer jateko, eta oso goze naiz. Erantzun zion hartzak guztiz ahul. Ara, banik urrak ditut, jan batzuk eta gozeak kenduko dizute. Baina maltzari ez zitzaizkion urrak gustatzen. Paseoan jarraitu zuen, eta bere tripak oso ozen jotzen zuen baso osoan zehar. Orduak zeramatzan jan gabe, eta gainera, hanketan min handia zuen. Arratsaldeon, Maltza, ze polikizoa zen gaur, zer gertatzen zaizu? Galdetu zion, torra zatorrak. Arratsalde txar, torra, min handia dut hanketan, eta asko kostatzen zait ibiltzea. Gainera, goze handia dut. Hanketako minarentzat, konponbiderik onena daukat, tomateak, jan batzuk eta ikusiko duzu nola hobetuko duzun. Baina maltzari ez zitzaizkion tomateak gustatzen. Maltza hain zegoen nekatuta, burua jiraka zuela. Zorabiatuta sentitzen zen, eta ia ezin zuen ibili ere egin. Gabon, Maltza, oso nekatuta dirudizu, zer gertatzen zaizu? Galdetu zion uxia untxiak. Gaba txar, uxia, orduak daramatzat jan gabe, eta goze hiltzen naiz. Erantzun zuen ia hitz egin ezinik. Ara, zorionez, asenario batzuk dakartzat nirekin, gainera, burunekatuak indartzen ditut. Baina maltzari ez zitzaizkion asenarioak gustatzen. Bapatean, konturatu zen, lotarako ordua zela, eta ez zuela ezer jan egun osoan. Lo egiten saiatzen zen, baina zuen gozearen ondorioz ezin zuen lorik egin, janaria besterik ez baitzuen buruan. Ordu askoren ondoren, lokartzea lortu zuen. Baina hurrengo goizean, Maltza esnatu zenean, oso gaixo sentitzen zen. Ezin zen jaiki, min handia baitzuen gorputz osoan. Hankak ahul zeuzkan eta lurretik altxatzea eragozten zioten. Inoiz ez zen hain gaizki sentitu. Halako batean, Cecilia basoan barrena lasai paseatzen zioen oreinak, Maltza hartzan negarrez ikusi zuen minez beterik. Maltza, oihukatu zuen Ceciliak hain gaizki ikusi zuenean. Zer gertatu zaizu horrela egoteko? Gaixorik nago, ez dute zer jan duela ordu asko. Maltza, zerbait jan behar duzu, itxaron hemen, laguntza bila noa. Itzuleran, Cecilia Maltzaren lagun guztiekin itzuli zen. Trintxa, torra eta uxia antzeuden, eta pasoko beste animali batzuek ere lagundu nahi izan zuten, eta zuten janari guztia ekarri zuten. Orduan, denek ekarritako elikagaiekin, pure bat prestatu zuten Maltzarentzat. Usain ederra zuen. Denen laguntzaz lortu zuten Maltza hartza altxatzea, eta lagunek sendatzeko prestatu zuten purea jatea. Zein ona dagoen, esan zuen ia indarrik gabe. Ze ondo, zerbait jatea lortu dugu! Ordu batzuk barru, asko hobeto egongo zara. Hasi ziren garrasika lagunak Maltzaren hitzak entzutean. Ordu batzuk geroago,
Maltza indar pixka bat berreskuratu zuen. Orduan esan zien lagunei. Eskerrik asko zuen laguntzagatik. Ekarri dizkidazuen elikagai guztiek asko lagundu didate. Urrak, tomateak, asenarioak, eta ekarri dizkidazuen gainerako janaririk gabe, ez nintzatekeen inoiz sendatuko. Une horretatik aurrera, Maltzak bere lagunei zenbat lagundu zioten eskertu ahal izan zien. Baita, lagunak izan gabe, lagundu zioten animaliei ere. Bere lagunek eskaintzen zizkioten elikagaiak bere osasunerako oso onak zirela konturatu zen.